Ongi etorri jakindunera. Gaurko bideoan lanari buruzko ariketa sinpletxo bat ikusiko dugu. Hirugarren DBH-en gutxi gora bera emoten den ariketa tipiko bat izan liteke hau. Eta gure kasuan, garabi bat dekogu, piano bat goruntz bultzatzen eraikin baten laugarren pisu baterantz eramateko. Eta altuera hau 16 metrokoa izango litzateke, pianoren pisua, hemen ikusten dugu bezala, masa piano 140,3 kilogramokoa izango litzateke. Garabiak pianoa guztiz igotzeko behar duen denbora 40 segundukoa, eta honek eragindako indarra 2000 newtonekoa, ezta? Perfecto. Pilo bat erantzun emondozku ella. Beraz, soilik formula aplikatu behar da. Ze formula? Atalean eskatzen duzkue kalkulatzeko ze lan eragin duen garabiak. Eta guk beste bideoan ikusi genuen lez, badakigu lana ubebikoitza formula hause dela. Lana bardin indarra, bider, desplazamendua. Kasu honetan, desplazamendua ia ardatxan emonda eta H deitu diogu. Jarri daiteke beste izen bat, D distantzia bezala, guk H jarri diogu ingelesetik height dator, ingeleseko hitzetik dator, height hitzetik, horregatik H jarri diogu. Eta F. Zein izango litzateke F hau. F hau ez da soilik garabiaren indarra, garabiak goruntz eragin duen indarra, baizik eta pianoren gainean eragiten diren indar guztien batura. Eta zein indar eragiten dute garabiaren gainean? Garabiaren gainean ez, pianoren gainean. Garabiak eragindako goruntzko F indarra, baina baita ere garabiak jasatzen duen P pisua. Azken finean, behitu, 140 kilogramo pisatzen ditu pianoak, beraz, nahiko pisu salbatu behar du garabiak goruntz bultzatu izateko pianoa. Zein izango litzateke pisu hau? Pianoren pisua, P, izango litzateke pianoren masa, kasuetan MP dela eta badakigua zenbat den, bider gravitatearen azelerazioa. Badakigula betidanik G 9,8 metro segundu karratukoa dela. Bai? Beraz, simplemente unitateak hemen sartzen, ekiko gonke, 140,3 Zako iru itxusia. 140,3 bider 9,8 eukiko gonke, pisua gutxi gora bera 1375 newtonekoa izango litzatekela. 1374,0 zerrekoa da. Baina guk goro bilduko dugu politako geratzeko. Gero, pisua eukita, ja, pianoren gainean eragiten duen indar guztiak ezagutzen ditugu. Izango dela garabiaren F indarra eta pisua. Beraz, zein da F totala, dituko diogun indar totala. Izango litzateke indarren batura, F goruntz ematen denez positiboa izango litzateke, ken pisua. Pisuak beruntz eragiten duelako. Beraz, indar totala izango litzateke F 2000 newton, ken P pisua 1375 newton. Beraz, gure indar totala 625 newtonekoa izango da. Hau da, pianoa jasatzen duen indarra. 625 newton ia ardatzaren noranzko positiboan. Ondo? Orain, ezagutzen dugu H altuera, ezagutzen dugu indar totala, zela guk behar genduna, beraz, kalkulatu daikegu jarraian zein izan den pianoak jasaten duen lana. Beraz, lana izango litzateke F totala 625 newton, bider H altuera 16 metro. Eta honek ematen digu 10.000 juleko lan bat. Beraz, badekogu atala erantzun da. Garabiak pianoren gainean eragindako lana 10.000 julekoa izan da. Ongi. Atxinduko dugu hau, eta mantenduko dugu
atal honetan lortutako emaitza. Lana bardin 10.000 joule. Ongi. Orain B atalera joango gara. B atala. Zer eskatzen digu? Zenbateko potentziarekin eragin duen lan hori garabiak. Beste bideoan ikusi gendun lez, potentziak hurrengo formula jarraitzen du. Potentzia bardin lana zati denbora. Hau da, eragin den lan guztia zati behar izan den denbora kantitatea. Kasu honetan, badakigu zenbat denbora tardatu duen pianoak laugarren pisura heltzeko, 40 segundu. Eta lana beste atalean kalkulatu duguna izango zen. Beraz, jarraian atera ekegu zenbat izango den potentzia. 10.000 jouleko lan bat, zati behar izan diren 40 segunduak. Bardin, 250 joule zati segundu, edo 250 bat. Eta beno, honegaz, erantzun ditugu ja bi atalak, eta hausia izan da guztia beraz, gogoratu. YouTubeen naiz webgunean jarraitu jakin duen.